Michel Labegeri, askoren ustez euskal kantagintza berriaren aita. Nere uste apalean eta Michel Labegeri inungo merituik kendu gabe noski, baina bere aurretik landu ditugun pertsona horiek iruditzen zait oso kontutan hartu beharra daudela, zatik arlo hontan bidea eraiki zuenetako gizantzielako ez. Egia da, Michel Labegerik ez doka mairurengan oso eragin zuzena izan zula, eta horregatik esango zaio euskal kantagintza berriaren aita, baina bere aurretik egon dienak eta guk aipatu ere egin ez dugun asko dengo die, lehen isile induenak ere, baina beraiei danai esker daukeguna. Gaurko saioa hasteko eta baita bukatzeko ere, Michelen bi doinu joko ditut. Eta naiz eta berak sortu, berak kantatu, berak argitaratu, guregana ezagunagoak dira, Erramon Martikorenak grabatu izanagatik. Erramonek Olerkarien Oihartzun diskoan grabatu zituen. Bai hasieran joko dudan Xorieri mintzo zen, eta baita bukaeran joko dudan Gugera Euskadiko gaztedi berria. Guretzako Erramonei entzun ondoren ezagunak eginagatik jakin behar dugu Michel Labegerirenak direla. Michel Labegeri lapurtarra zan. 1921 jaio zan, Ustaritzen, eta 59 urte zitula iparraldeko Tolosan hil zan. Bere aita baionarra, Leon Labegeri, perratzailea zan bera, eta bere ama Ustaritzekoa. Mari Jane Aura, piano irakaslea. Agustine Peirot izan zen Michelen emaztea. Hau ere Ustaritztarra. Tuti deitzen zien herrian, eta Michelek berak ere Tuti bezala deitzen zen. Agustine hau bapatean hil zen oso gazte, 33 urte zitula. Berakin izan zituen Michelek beraien 5 semeak. Zaharrena, Beñat, 16 urtetxorekin moto-istripu baten hil zen, eta berari eskaini zion Bortz Iturri izeneko abestia. Ustaritzeko San Francisco Javier seminarioan burutu zituen bere lehenengo ikasketak. Eta bertan irakasleen arten Pierre Lafitte izan zuen irakasle. Eta honek nahiko arrastoa utziko zuen gero Michelen bizitzan. Beregan eragina izan zuten baita, garai hartan Frankoren diktadurapean, Euskal Hegoaldetik iparraldera erbesteratzen ziren jendek,
Eta hori gertako zen gutxi gora bera Michelek 18 bat urte zeuzkela. Pierre Lafittek esan deun bezala eragina izango zuen bere bizitzan, baina Hilario Olazaranek ere bai. Hilario Olazaran, baindala saio bastante atera zan honea, Miguel Angel Sagasetak egin genduen dantzari buruz, Hilario Olazaran honek txistuako metodologia bat egin zuen, beha lizarrakoa zan eta kaputxinoa zan lekarotzen. Eta udak ustaritzen, pasatzen zituen eta bertan erakutsi zion txistua jotzen Micheli eta baita Michelen anai Josefi. Kontutan izan behar da, garai hartan behintzat iparralden txistua etzala musika tresna bat ere ezaguna. Lehenengo aldiz jende aurrean ustaritzeko pelotalekoaren inaugurazioan jozon txistua Michelek 11 urte zitula. Eta gerora iparraldeko txistulari talde bat osatu zuen. 19 urtekin Bordelera juntzan, medikuntza ikasketak egitea. Neumologian eta zehatzago tuberkulosi tratamentuan espezializatu zen. Parisen bukatu zituen bere medikuntza ikasketak eta horiek bukatu ondoren iparraldea etorri zen eta Kanbon estabilizatu zen. Bertako elizako organista ere izan zen Michel. Guzti horren aurretik ordea, 1941 behak 21 urte zeuzkela, bazebilen ja euskal kanta eta euskal dantza ingurun lanetan. Harreman estuak izan zituen Aita Donostiakin, eta lehen esan da bezala Pierre Lafittekin, bere irakaslea izan zen hasiera hartan. Aita Donostiai buruz, aurreoko saiotan eta atera da bere izena eta aurrean zen seguru aterako dala. Eta Pierre Lafittei buruz zer esango dizut. Adibidez Euskal Herriko Unibertsitateak doktor honoris causa izendatu zula. 1943an, Bigarren Mundu Gerra garaian, Euskal Gazteen batasuna sortu zon. Eta euskal kantu eta dantzak biltzeari ekin zion. Ustaritz eta inguruko herritan 50 bat kanta berreskuratu zituen Michelek, eta horietako batzuri berak doinuak egin zizkien. Bordelen ikasketa garaian Irrintzi izeneko euskal kantu eta dantzan talde bat sortu zon. Talde hau izan zen hain zuzene 1945an gerra ondoren lehenengo aberri eguna antolatu zuen taldea. Labegri kantu biltzaile eta folklorista bezala hasi balin bazan gero kantu egile eta kantari bilakatuko zen. Bertsolarik inspirazio iturri handia izan zien beretzat. Eta 1960 urtetik Euskaltzalen biltzarra elkarteko lehendakari izendatu zuenetik bertso saio ugari antolatu zituen garaiko bertsolarik ospetsuenekin, gehien bat Matxinekin eta Salvadorrekin. Euskaltzalen biltzarra iparraldeko lehen euskal elkarte kulturala izan zen. Eta esan da bezala, 60 urten bere presidente o bere lehendakari bezala izendatu zuten Michel Labegri, eta bere heriotza arte halaxe jarraituko zuen lehendakari bezala, 80. urte arte. 60. urten baita ere euskaltzain urgazle izendatu zuten. Eta urte hortan bertan, Enbata izeneko egunkariaren sortzaileetako bat izan zen Labegri. Gerora Enbata mugimendu politiko baten bilakatu zen. Ikusten zuen euskal kantua berritzearen beharra. Beak ordu arte pianoa jotzen zuen, eta Kanbon elizan organoa esan duten bezala, ez zuen alperrik ama piano irakaslea. Aurreko saioan esan nuen bezala, 60. urten, Baxenafarren soroak taldeak eman zuen, emanaldi hartan han izan zen Michel Labegri ikusen zuten, eta bera saioaren amaieran inguratu zitzaien zorionak ematera. Soroak entzun ondoren konturatu zen gitarra batekin egin behar zeola bidea, eta orduan hasi zen beha ere gitarra ikasten gerora berak kantatzeko gitarraren laguntzaz. Euskal Telebistan
Gaizka Arangurenek aurkeztutako itxiliburuak saioan, Soroak taldeko Irkus Robles Arangizek zion Labagerik saioaren ondoren zer esan zien. Hau da nik nahi nuena, egiazko zorro berria. Zorroa, iparralden dirudienez, da bigarren belarra. Bakizu, lehenengo belarra ekainalden mozten da eta bigarrena irailalden, ez? Bigarren hori, belar berria. Horri deitzen zaio zorrare iparralden zorroa. Hitz joku ederra, zoroak eta zorroak. Senperen amotzeko trinketean kantatu zuen lehen aldiz Michelek gitarra baten laguntzaz. Eta bertan kantatu zuen gu gera Euskadiko gaztedi berria. Eta lehenengo momentutik arrakasta ikaragarri izan zuen. Bere kantuetan ez zuen horrenbesteainoko kanpoko influentzik jaso. Beak egindako doinuak ziren. Bere gitarrarekin grabatu zuen 1961 urten 8 kantaz osatutako disko bat. Eta bertan, gure katua pitxitxi ezelako aurkantak bat zeuden, eta gugira Euskadiko bezalako kantu abertzaleak ere bai. Iparralden disko hori eozin lekutan saltzen bentzen, baita farmazitan. Eta egualdean ikaragarrizko arrakasta izan zuen diskoarrek, baina egualdean lortzea zan zailtasune, klandestinoki saldu beharra zeolako. Ezagit, zenbatainoko egiedan, baina hor bada histori bat, esaten dana kantauri itxaspean Labageriren 1000 disko daudela. Dirudienez, 2 lagunek txalupa baten 1000 disko hori zekartzela iparraldetik Lekeitioko portura urperatu egin ziela. Ez dakit, zenbataino egi da nik ez dakit, dokumentauta ez dakit behintzat, baina entzunako kontu. Frankon diktadurapean haize fresko bolara haundia izan zen. Michel Labageriren disko hartako kanta asko erresistentziako kanta bezala hartuak izan ziren. Egoalden ez dok 13 lehenengo bilerak egiten hasiak ziren, eta Michelen disko hau egoaldeko kantarientzako Lete, Laboa, Lertxundi, Lourdes Iriondo, hauentzako bultzada eta auspoa izan zela esan beharra dago. Aurkantak egin zituen, lehen esan duen bezala, eta abertzaletasunari ere egin zizkion, eta aberriari eta euskerari. Berak doinoak egin eta kanta askori behintzat Pierre Lartzabalek jartzen zizkien letrak. Lartzabal apaiza, idazlea eta antzerkigile oso garrantzitsua izan zen. Michelek harreman estuak izan zituen erbesteratuta zeuden etako sortzaileekin. Julen Madariaga eta Txillardegirekin adibidez. 73-74 urte ingurun, etak bere posizioak radikalizatzea aldera eta indarkeria justifikatzea aldera jo izanak, Michel erabat urrundu zen etaren estrategia hortatik. Bera euskaltzale, kristau-demokrata eta humanista bezala definitzen zen, eta ezin zuen ez onartu eta ez da justifikatu ere etak hartutako bidea. Michel Labagerik bere azken urteak politikari eskaini zizkion. Eta kanbon alkate izatez gain, diputatu eta senatore ere izan zen. Esan beharra dago, izan zala, oindala 70 gehiago urte, Frantziko Asamblea Nazionalen lehenengo diputatua abertzalea. Lehen esan ez badete, 1975an bigarren aldiz ezkondu zen. Rita Doberdorfekin. Eta 80. urtean Michel Ilondoren, Rita hau, bere emazteak jarraitu zuen kanboko alkatetza postuan. Euskaltzale porrokatu izatez gain, familin emakumeek izan beharreko eskubideen defensa eta nekazal eta abeltzainen eskubideak ere defendatu zituen Michelek. Michel Ilondoren
Frantziko senatuko presidentea izan zen Alain Poherek babesgaben alde lan egitea. Hori zala Michelek zeuken justiziaren kontzeptua esan zuen. 1977an, ja Franco hil ondoren, Aralarren burutu zen lehenengo alderdi egunean han izan zen Michel. Eta 1980ko apirilean Gernikan Carlos Garaikoetxearen lehendakari kargu hartzean ere bertan izan zen Michel. Eta handik 3 hilabetera, Toulouseen ospitalen ingresatu zuten eta hantxe hil zen. Eta gaurko saioa bukatzeko, Michelek egindako Gugera Euskadiko gaztedi berria, horixe jokoet. Eta ni ez nau hemen musika erakusteko eta gutxigoik, baina harira datorrenez, esan nahi nizuke zerbait kantu honi buruz, ez? Kantu honek dauke bere estribilloa do maiorren, tonalidade maior baten, eta bere estrofak daude tonalidade menor baten. Eta, rollo txikiat sartuko izut iskat, musikaz balin badakizu, oso ondo, baina ez balin badakizu, ikusteko behintzat zein den diferentzia, ez? Akorde bat egiteko, 3 nota hartzen ditugu. Eta akorde maior edo akorde menor baten alden, oso alde txikia dago. Adibidez, do maior akorde bat egiteko, hartzen ditugu 3 nota. Do mi sol, kasu honetan ez dizut esplikauko hain estrategia jarraitzen den osatzeko, ez? Baina, do mi sol. 3 batea jotzen balima ditugu, hori da do maiorren akordea. Eta nota berak do eta sol eta min ordez tonu erdi bat jeste malima deu, do, mi bemol, sol, hori izango da do menorren akordea. Kantu hontan, estribilloa dijoa maiorren eta estrofak dijoazte menorren. Eta zer esan nahi da horrek? Tono maior batek beti adirazten digu positibismoa, alaitasune, tono menor batek beti tristura edo refleksioa. Eta oso kuriosoa da, zergatik, tono maiorren esaten dona, Gugera Euskadiko gaztedi berria, Euskadi bakarra da, gure aberria bere ilusioa eta pixka bat bere positibismoa eta hori dana bere alaitasuna ateratzen du. Baina estrofatan, jarriko dizut, saiatuko naiz letra jartzen, kantu osoa joko dut, 4 estrofa ditu, agian luzi xamarringo da, baina ez dauke desperdizik letrak. Eta letra, hori estrofak tono menorren dijoa, tristura diraziz, zaita zer egin dezu, kanpokoari gure lurra saldu. Eta hori atzerritar sentitzen gehala gure herrian, ez? Pixka bat hori, kontraste hori erakutsi nahi nizun. Tono maiorren alaitasuna, tono menorren tristura, eta letrak ere pixka bat hori adirazten dut, oso kuriosoa iruditzen zait.
azken saiotan Lauaxeta, Ziriak Ondonegi, Nemesio Etxaniz eta Soroak taldea, eta gaur Michel Labageri pixkat ezautu ditugu, eta datorren saiotik aurrea ez dok 13 da pixkat hasiko gea, baina interesgarri iruditzen zait aurreko hauek danak pixka bat ezagutzea beraiek bidea jorratu zuelako, ezta. Hoxe gaurko kenduken guztie, eta ondo badatorkizu lagun, datorren saio arte, eta ondo izan bitarte.